Gabon deizuela guztioi, gaur hegoaizea eta bestelakorik ere badugu albiste izan ere, aste honetan torturaren auziaren bueltan, ikamikarik ez da falta eta eztabaida politikoa horren baitan ere joan da. Hori eta beste hainbat albiste horretan zalantzarik ez, eta horiek bilduko dizkizuegu hasteko eta behin lerroburuetan. Egiaztatze batzordea Euskal Erakundek eta gizarte zibilak sostengatzea proposatzen ari da, hala adierazi du Foro Sozialak gaur Bilbon egin duen agerraldian. Etaren armagabetze adostu ordenatu eta nazioarteak egiaztatuaren alde txostena aurkeztu baitu Foro Sozial iraunkorrak. Torturaren aurkako egunaren arira, hainbat izan dira egunotan, sortuk egindako ekimenak, Sandra Barrenetxearen tortura salaketa auzitara helduko dela jakindu dugu gainera aste honetan, horrekin batera, Ezker Abertzaleak ertzaintza ere tortura auzien erdigunera ekartzeak, Jaurlaritza eta Eusko Alderdi Jeltzalearen haserra eragin du, EH Bilduren baitan ere ezinegona sortu du ertzaintzak Euskal Herritarren tortura kasuetan zerikusia duela esan egindako salaketek. Eta lan alorrean besteak beste estibadoren greba, baina horretaz gain aurrera jarraitzen du Bizkaiko zaharretxeetako adineko egoitzetako langileen grebak, hainbat izan dira azken egunotako protestak, bai lan istripuen ondorioz izandako bi langile hildakoen heriotzak salatzeko, baita gutxieneko errenta 8%ra igotzeko ere. Eta sozietate zergaren inguruan bestalde, eztabaidatzea baztertu egin du aste honetan Euskal Finantzen Kontseiluak, eta horrek haserre bizi eragin du esate baterako ELA sindikatuan, Jaurlaritzari, Aldundiei eta Eudeli besteak beste Confebasken tesiak, tesi horien mendean aritzea egotzi baitie. Euskal Herria Bilduk gogo eta sakona eskatu du fiskalitate sistema eraldatzeko. Gabon deizuela guztioi atarian aurreratu bezalaxe Foro Sozialak eskakizun zehatza egin du, gainera txosten bat mahai gainean jarrita. Etaren armagabetzea modu ordenatuan eta nazioartearen egiaztatzaren pean egiteko konpromisoa biltzen duen txostena hain zuzen ere. Foro Sozial iraunkorrak aurkeztu du gaur Euskal Eragile eta erakunden arteko adostasuna nabarmendu du gainera, bilkurak hainbat izan direlako eta arrazoizko epe batean fase erresolutibora heltzea dela helburua nabarmenduz. Utxetik ez dela abiatu proposamen hori nabarmendu dute ordezkariek eta dokumentuan adierazi dutenez goi mailako bilerak egin ditu honezkero Foro Sozialak Eusko Jaurlaritzarekin, Nafarroako Gobernuarekin eta baita Nafarroako Parlamentuko presidentearekin berarekin ere. Alderdi politikoetako ordezkariekin ere izan dira, besteak beste EAJ, EH Bildu, aldugu geroa bai PS eta PSN-erekin, hala nola Ezker Anitza eta Ezkerrarekin baita ere. Etaren ordezkari David Plarekin ere bilera eskatua dutela gaineratu dute, baina momentuz ukatu egin detela gogora ezagun 2015ko irailean atxilotu zutela Pla Baigorrin Frantziar poliziak egindako operazioan. Eragile guztien artean adostasuna dagoela ondorioztatzen dutela nabarmendu dute txostenean. Hala, armagabetze prozesu hori arrazoizko denbora epe batetan eta adostutako eguketegi baten arabera egin behar dela finkatu dute Foro Sozial iraunkorreko kideak eta nazioartean egiaztatua izan behar duela prozesu horrek. Torturaren aurkako egunaren arira, hainbat izan dira ekimenak, azken egunotan, hori bakarrik ez, Sandra Barrenetxearen tortura salaketa auzitegietara helduko dela ere jakin ahal izan dugu. Horrekin batera, sortuk hainbat ekimen egin ditu, ertzaintzaren tortura salaketak gogora ekartzeko helburuarekin, horrek hautsak dezente arrotu ditu, Eusko Jaurlaritza bereziki, baita Eusko Alderdi Jeltzalearengan. Euskal Herria Bildurengan ere ezinegonare sortu dute ekimen hauek, horren arira, aste honetan, hainbat izan dira eta gaur bertan bereziki honen gaineko oihartzunarekin lotutako erreakzio eta adierazpenak.
Tortura eta ertzaintza. Batzuek lotu egiten dituzte eta beste batzuek bereiztu. Torturaren kontrako egunaren harira, desadostasun hori eztabaida bilakatu da. Eusko Jaurlaritza eta jeltzaleak batetik eta EH Bildu eta Batipat sortu bestetik. Intxaurrondoko kuartelaren aurrean egin zuten agerraldia larun batean torturak salatutako hainbat herritarrek eta praktika hau sistematikoa izan dela salatu zuten. Tortura ez da kontrolik gabeko 4 guardia zibilek egin duten kontu bat. Herri honetan tortura ez litzateke posible izanen, segurtasun indarren arduradun politikoek argi berderik eman izanez baliote. Eta alderdi politiko zein komunikabide gehienek salaketen aurrean bestaldera begiratu izanez balute. Era berean jakinarazi zuten tortura salaketa gehienek auzibiderik egiten ez badute ere, hoietako batek Sandra Barrenetxearenak aurrera egin duela eta martxoan 4 guardia zibil epaituko dituztela 2010ean Barrenetxea torturatu izana leporatuta. Azpimarra berezia egin genuen, Sandra emakumea da, milaka emakume ere izan dira azken urtetan kuarteletatik eta komisarietatik pasa direnak eta torturalatzak pasa dituztenak eta salatu nahi genuen emakumeek kasu horretan eraso bikoitza pairatu dutela. Euskalduna izateagatik eta emakumea izateagatik. Eta emakumea izateagatik, hain zuzen ere, indarkeria matxista eta sexu erasoak pairatu izan behar baitituzte beraien torturen kasuan. Manifestazioa egingo dute honen bestez, martxoaren 11an Bilbon eta elkarretaratzeak igandean Bilbo, Donostia eta Gasteizen ere. Torturaren biktimek aitortza, erreparazioa eta berriz ez gertatzeko bermea behar dituztela aldarrikatu zuen Arkaitz Rodriguez sortuko eledunak. Eta sorturen ekintzen aurrean gaitzespena Eusko Jaurlaritzak. Ertzainek atentatuak jasaten zituzten garaian ezker abertzaleak ezikusiarena egin izana argudio hartuta. Ertzainen kontrako atentatu larriak ikusi izan ditugu irudietan eta denok dakigu ezker abertzaleak horren aurrean ezikusiarena egin duela. Hori guztia kontuan hartuta ez du aintzakotzat hartzea merezi. Erkorekak, Estefania Beltrán de Heredia segurtasun sailburuak eta Joseba Egibarrek aho batez esan dute, ertzaintzak ez duela zigor judizialik jaso, eta Egibar jeltzaleak gaineratu du ertzaintzaren jokabidea garbia, zuzena izan dela. Badaukagu ere, baita ere torturen inguruan, erkidego autonomoan gertatutakoaren berri. Ez dut esango kasu guztiak, baino gehintxonak hor daude, eta ertzaintzaren jokabidea garbia da, zuzena da, izan da, eta nik uste hor, ezker abertzaleak edo sortu kasu honetan asmatutako irudi bat izan dela, eta gogora datorkigu ez azkenean jakintsuak bere behatzarekin ilargia begiratzen zuen eta seinalatzen zuen zenek zer egiten ez, eta ez hain jakintsu batek behatzari begiratzen zion, eta nik uste ezker abertzalea hortan gelituela. Sortuk erantzun die zigor judizial faltak ez duela esan nahi torturarik izan ez denik, eta Jaurlaritzarena bezalako jarrera ukatzaileak konponbidearen kontrakoak direla. Euskal Herria Bildu koalizioak ere hartu du hitza eztabaidan. Maialen Iriarte Eusko Legebiltzarreko bozeramaileak gogorarazi du Jaurlaritzaren eskariz Kriminologia Institutoa egiten ari den ikerketan badagoela ertzaintzak egindako torturen salaketarik. Kriminologia Institutuari eskatutako informean momentuz 4.009 tortura kaso daude jasota, eta 4.009 kasu horietatik 310 egozten zaizkio ertzaintzari. Euskal Autonomia Erkidegoan edo Euskal Herrian ahalik eta poliziariko berena edukitzeko ere, uste dugu garrantzitsua izango dela tortura kaso horiek ere ikertzea eta argitzea. Eta desadostasunak koalizio independentistan ere. Peio Urizar EAko idazkari nagusia sorturekiko kritiko agertu da. Prentsa oharbidez adierazi du, ertzaintza etxeen aurrean konzentrazioak egin izana aurreko garaiekin bat egiten duen estrategia dela. Iriartek baina naturaltasunez hartu du desadostasun hori. Koalizioan ez dago inolako usterarik, koalizioak ulertzen du gainera koalizioa osatzen duten alderdi politiko ezberdinek gauza batzutan iritzi berdin-berdina ez daukatela, eta eztabaida hori naturaltasunez hartzen dugu. Eta Eneko Konpainsek bestalde 11 telebistan Jaurlaritzaren argudioak Rubalcaba eta Maior Orejak bere garaian egin izan zituztenekin alderatu ditu. Nik uste negargarria izan dela beste
besteak beste, bai Erkoreka eta bai Beltran Beredia geratu direlako torturatzailerik edo tortura sustatu duten pertsonairik okerrenen pare. Erabili dituzten argudioak, ertzaintzari egozten zaizkion tortura kasuak ukatzeko, badira, Rubalcabak edo Maior Orejak erabiltzen zituzten berdinak Guardia Zibilaren kasuan eta Polizia Nazionalaren kasuan tortura kasuak ematen zirenik ukatzeko. Aitortza eskatzen baitute, tortura salaketak ezarritako herritarrek, Nafarroan ere, Nafarroako salaketak jarri dituzten herritarrek ere agerraldia egin dute, eta Nafarroako gobernuari eskakizun zuzena, tortura salaketak eta torturen biktimei dagokien aitortza egitea. Izan ere, herritar hauek egindako agerraldi publikoan nabarmendu nahi izan duten ideia hauxe izan da, nolabait aitortza publiko hori, nolabait adieraztea eta iluntasunetik argitasunera pausua ematea. Horretarako, esan da bezala, Nafarroako gobernuari aitortza publikoa eskatzen diete. Eta aste berezi honetan torturaren errealitatera gerturatu nahi izan dugu Hamaika telebistan. Izan ere, torturaren kontrako egunaren arira, hemen Isone Fernandez eta Urtza Alkortaren testigantzak bildu ditugu batetik, eta bestetik torturaren efektuak gertutik ikertu eta tratatze dituen Olatz Barrenetxea psikologoarekin ere izan gara. 5.657 tortura kasu Euskal Herrian. Hauetxek Euskal Memoriaren Fundazioak atera berri dituen datuak. Guzti hau ezagutzeko psikologo batekin eta tortura jasan duten 2 pertsonen testigantzak jaso ditugu. Darruzko bueltan Durangoko peajein albun ikusi neban kotxe bat lauen kaputxaua. Eta izan zan behatut, hemen zeo ze rarura pasaten eta momentu horretan pistoli burun ipinizten, 3-4 golpe, holan, eta behan gainin kontra arpexen eukala, da hola nainkea hori etxestenela, enkainonaten, ¿qué dices ahora? Eta oso ikurtestan, que estoy flipando. ¿Vas a flipar? Ya vas a flipar los 5 días que vas a pasar con nosotros. Ni bizi nintzen Kadizen, zinematik ateratzen nintzenean, batek bota zuen nire izena eta alde batera begiratzerakoan igual 15 bat pertsona nire gainean erori ziren, ez? Bi pertsona nirekin atzean eta beste bat aurrean, ez? Eta hor, hiletik tiraka. 2 helburu dituztela, bata, deklarazio polizial bat lortzea bai edo bai, eta bigarrena norberaren identitatea ere apurtzera doaztela. Itxomena sentiuten eban, lana estiloko hori izan, esan boltzi. Eta momentu baten, holan zeo zelan bizkatori egin eban, eta lan ine hor, suman eban, mendibide batea erun itxuenela. Baina izan zan, lehenengoko momentu atik iratxe eta albun inorren eukana ez, lotute. Orduan burua ziaztan zentrifugaun, zentzune eban, ¿qué hacemos con esta? Eta burutik pasaztan, zoritxarrez Euskal Herrian, hainbat kasutan entzun duzen episodio diferentik, ez? Mehatxu pilo bat, zure kontra, zure familiaren kontra, behartzen zituzten beste galdeketa batzuk entzuten, ez? Eta beti, gu portatzen ari gara ondo eta ikusten duzu beste bide bat dagoela, zure esku dago. Eta orduan, une horretan krak egin nuen eta ikasitako deklarazioa berretziko nuela esan nuen. Nire informazioa jabrak emosten, zer repetiu bine ban. Osa, ni bostegune honitxan ikasten deklarazio polizialin zer esan bine ban. Hasi ziren deklarazio hartzen eta batean hasi ziren barrezka. Eta une honetan sentitzen nintzen superhumillada, autoestima lurretik. Olako batean begiratu nuen atzera eta ikusi nuen nire ofiziozko abokatua suposatzen zana, lo zegoela. Torturaren kontzientzia bestelakoa da, giza eskubideen aldeko irrika hori atara da, eta orain beste modu bat eta ikusten da, baina tortura tapatu egin da, baina jendeak jakin dau, jendeak, gizarteak eta bai estamentuak ere bai. Bestalde, gaur jakin dugu EH Bilduk legebiltzarrean egindako galdera baten arira, Estatuko segurtasun indarrek, Guardia Zibilak eta Polizia Espainiarrak ia 2000 kontrol egin zituztela iaz Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako errepidetan. Hau da, egunean 4 kontrol bataz beste.
Kabakaz auziari dagokionez, gaur jakin dugu bi ertzainek lekuko gisa deklaratuko dutela auzi honen baitan. Biak ala biak Maria Díaz de Haro kalean zeuden atletik zale gaztea larriki zaurituta suertatu zen gauean. Eta Nafarroan segituko dugu, aipatu ditugu, tortura salaketak jarretako herritarrek eskatutako aitortza hori, Nafar gobernuak hain zuzen ere, indarkeria polizial eta eskuin muturreko indarren biktimen aitortza ekitaldia du antolatua larunbat honetarako, debekatzeko eskaera ere egin dute hainbat erakundek. Ez baita aztekoa, gogoratzekoa dela bestalde hain zuzen ere ekitaldi honetan, norbait edo lagun zehatzak omendu beharrean, ekitaldi orokorra dela, hala azaldu nahi izan du gobernuak eta besteak beste, eskuin muturreko taldek eta funtzionario publikoek eragindako biktimak aitortzeko ekitaldia dela. Tira, Dignidad y Justizia taldeak, elkarteak eta polizien sindikatuak entzutegi nazionalari eskatu diote debekatu dezala ekitaldi hori. Horren arira, entzutegi nazionalari egindako eskararen arira, Maria Solana, Nafarroako gobernuko bozeramaileak argi adierazi du, lege osoa betetzen duela larunbaterako iragarritako ekitaldiak. Ez dugu berririk izan, ofizialki nolabait ere esateko. Daukagun berri bakarra da komunikabideetan ikusitakoa. Eta komunikabideetatik jaso dugun informazioan arabera, hori bai baloratu eginda, eta horren arabera egin den hausnarketa argia da ere bai. Guk ikusten dugu, argi eta garbi, datorren larun bateko ekitaldia, datorren larun baterako aurreikusia eta gobernuak antolatua duen ekitaldia, erabat bat datorrela legearekin eta legean baitan baduela berenkajea eta ekitaldi legal batetaz ari garela. Legeak baimentzen du eta legeak ahalbidetzen du horrelako ekitaldi bat egitea eta hori da mantenduko duguna eta horretan gabiltza. Azken egunetan, estibadorek Espainiar estatu osoan deitutako grebak zeresana ematen jarraitzen du. Rajoyren gobernuak astebete atzeratu du dekretu berriaren onarpena sindikatu eta patronalaren arteko balizko akordio baten esperoan. Errealitate hau gertutik ezagutzeko, Ainhoa Zabarte lankidea gaur Alain Olagorta estribadorearekin egonda Santurtziko portuan. Portuetako samalanak arautzeko dekretu berria bihar onartu nahi du Madrilek eta honen kontra lanuzteak deituta daude Espainiar estatuko portuetan. Pasaiako samaketariek eta Santurtzikoek batekin dute mobilizazio hauetara. Real dekretu horrek atzean dakarrena da prekarizazioa eta aldatzea gaur egungo lanpostuak, azken finean da ere enkubierto bat. Gaur egungo lanpostuen aurkako kriston erasoa da eta azkenean erantzuten du gure ustetan multinazional handi batzuen interesetan. Gainera, salatu beharra dago jarriko dela diru publikoa enpresa pribatuen indemnizazio batzuk ordaintzeko. Hori Real Dekretuak esan da. Guk eskatzen duguna bezala, lehenengo gauza da Real Dekretu hori kanporatzea. Erabakia Madrilen hartu beharrean Santurtzi eta Pasaiako kasuetan Euskal Herrian hartu beharko litzatekeela uste du Labek. Jakinda zein den gure oinarri Euskal Herria eta nahi dugula hemen lan eta hemen erabaki, eskatzen duguna da negoziazioak Bilboko eta Pasaiako portuari dagozkion negoziazioak Euskal Herriratzea eta negoziaketa mailak bertan finkatzea. Hontaz gain, sindikatuek grebara deitu dute hezkuntza alorrean datorren martxoaren 22an. Lan alorreko kontuekin jarraitzeko, aurrera darrai Bizkaiko zaharretzeko langileen protestaldiak eta hainbat izan dira azken egunetan emandako mobilizazioak. Bai, iraganden astean hildako bi beharginen egoera salatzeko, baita ere gutxieneko soldata 8% igotzeko egindako aldarrikapen publikoak. ACBko langileek 8 orduko lanaldia, errelebo kontratuak, sestaon egitea eta plan industrial bat aldarrikatzeko martxoaren 4tik aurrera lan ustei ekingo diete. Bizkaiko erresidentzietako langileak ere greban jarraitzen dute era intermitente batean. Honez gain, atzo goizean elkarretaratzea egin zuten sindikatuek eta ekain sareak osatzen duten 300 elkartek batuta Jaurlaritzak Bilbon duen egoitzaren aurrean
bitartean diru-sarrera bermatzeko errenta 8%ra igo ez daiten. Honez gain hainbat izan dira azken astean izan diren mobilizazioak lan istripuetan hildako 2 langilea gogoratzeko. Azkena astelenean hil zen Agurainen izandako lan istripuan. Eta aste honetan batzartu da Euskal Finantzen Kontseilua, batek baina gehiagok bere buruari galdetuko dio, zer ote den kontseilu hau zehatz-mehatz Eusko Jaurlaritzak, Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako aldundiek osatzen duten kontseilua da. Finantzak eta fiskalitatea. Hori izaten da mahai gainean izaten duten ardatz nagusia. Oro har, finantza kontuak eta Bizkaia eta Gipuzkoako Euskal Autonomia Erkidegoko ekonomia kontuetan pisuzkoa den maila. Kritikarik ez da falta izan ere bilkura horretan, azken erabakien arabera, momentuz behintzat, sozietate zergaren inguruan eztabaidatzea baztertu egin dute. Enpresei ezartzen zaien zergari buruz, horri buruz hausnarketa egitea baztertu egin dute. Horren arira, ELA sindikatuak salaketa gogorra egin du, Eusko Jaurlaritzari, Aldundiei eta Eudeli, bertan parte hartzen baita Eudelek ere, Konfebasken aginduen mesedetan aritzea egotzi baitie. Euskal Herria Bilduk ere kritika egin du, luzatu du, eta atozen 6 hilabetetan sakoneko hausnarketaren beharra nabarmendu du Maialen Iriarte legebiltzarkideak. Erakunde opakoa dela, esan digu Jose Elorrietak. ELA sindikatuko buruzagi historikoak liburu aurkeztu berri du, eta horri buruz bakarrik ez, beste hainbat konturi buruz ere aritu daizketan 11 telebistan. Besteak beste, Elorrietari galdetu diogu, ELA eta Laben arteko aliantzak gertu ote den sukaldeko lan horiek zertan dauden. Izan ere, Elorrietak behin eta berriz defendatu du, estrategiak ezkerrekoa behar duela izan, eta sindikatuek lortuko dutela subirautza bidean urratsak ematea. Nik ez dut esaten ez dela komeni maltzaga bat egitea. Komeni bai, posible bazan, hobea zengo zan, indarmetak eta maltzaga egiten bada, maltzaga bat, modu desberdinean, Lizar Garaserekin desberdinean, ze gauzak aldatu dira, adibidez eta desagertu da. Baina momentu honetan, nire iritziz, eta idea oso nagusia da liburuan, PNVk oso garbi esan du, eurak ez doa zela maltzagara. Eurek ez dute nahi indarmetak eta abertzalarekin egitea. Eurek nahi dute, mugitzen dira, logika neostatutista batean. Hau da, PNVen helburua oso garbia da, estatuto berriztu, adostu, Madrilekin adostu, eta gero jenteari galdetzea ados edo ados dagoen ala ez. Eusko Alderdi Jeltzaleak neoestatutua duela esku artean, hori dio besteak beste Elorrietak, eta momentu honetan ez dela aukerarik jeltzaleekin halako biderik jorratzeko. Ez du baztertzen, inolaz ere halakorik posible ez denik, besteak beste galdetu bai genion, Ibarretxe eta Masek datorren astean Donostian eskainiko duten hitzaldira joatekoa ote den. Interesgarria badela, hori ez du ukatzen Elorrietak, ez da azteko eta Juan Jose Ibarretxek eta Artur Masek datorren astean kursalean bertan egingo duten hitzaldiak dagoeneko interesa eta jakimin handia piztu duela. Bi lehendakariek erabakitze eskubideari buruz hitz egingo baitute Donostian. Gizarte gaiei dagokionez, Bilboko Errekalde auzoan haserrea eta kezka sortu ditu iraganden astean autobidetik plaka bat erori izanak. Ez da lehendabiziko aldia horrelako zerbait suertatzen dena, kasu honetan kalte fisikorik egon ez den arren, auzokideen aldarrikapen historikoa da autobidea Errekaldetik ateratzea. Autopistako hesi akostiko bat erori ostean, dozenaka izan ziren Errekaldeko plazan manifestatu ziren auzotarrak. Autopista eta arriskua bat datozela ohartarazi digute autopista kanpora plataformako kideak. Autopista honen arazoa daukagu auzoan, eraiki zuten orain dela 42 urte beteko dira Leister, inauguratu zela, eta gainetik dauzkagu arazoak, gainetik dauzen etxe bizitzak, kutsadurarenak, zaratarenak, vibrazioenak eta arazo pila, eta
autopistaren azpitik gelditzen zaigu auzoaren parterik gehiena, eta hor daukagun arazo handietako bat da, askotan gauzak erortzen direla. Arrisku objektibo hori, aparte arrisku generala, kutsadura, zarata, hautsa eta halako kontuak. 2002 urtean edo agintariek gure lanaren ondorioz edo auzoaren eskaeraren ondorioz esan zuten 2016an hau kenduko zutela, eta guk nahi dugu esandakoa betetzea, hori da gure helburua. 2016a pasata dago, badakigu 2016an ez da izango. Esan zuten 16erako, irutu zaigun garai hartan oso gauza luze bat zela, pasatu da eta hemen gaude, Basurto aldea eta Sabino Arana egin da dago, kendu dabe eta konpondu dabe harineketan gainera, eta gu ikusten dugu garela bigarren mailako kontu bat. Autopistaren borroka aspalditik datorren kontua dela azaldu digute. Hanberek ikusten duzuen guztia, lehenago zegoen. Auzoa zegoela autopista egin baino lehen. Autopista hau egiteko, etxeak bota behar izan zutela Eliza, apurtu behar izan zituztela hemen zeuden eraikina lehendik, eta sartu zuten, bai edo bai, nahiz eta protestak egon bere garaian, auzoaren erditik. Gure eskaera da, pausoak ematea, ikerketa behar direnak, eta konpromiso bat botako dutela. Beti esate digute, bai botako dugu, baina botako desideratun bat. Gu nahi dugu datak eta nahi dugu ikusi, ez gure ondorengoek ikustea. Nafarroan bestalde Kastejonen bertako zentral termikoak sortzen du kezka herritarrengan, ere Broko Kastejongo zentral termiko honetan 3 zentraleko osatutako azpiegitura dute kezka nagusi eta besteak beste berau ixteko eskakizuna egin dute. Izan ere, uste dute ingurumen araudia ez duela errespetatzen eta akats asko dituen azpiegitura dela. Hau dela eta, esan da bezala, 7 helegiteren ostean gorenera jo dute herritarrek eta arrazoia eman dienez, legez kanpokotzat jota, esan da bezala, Kastejongo zentrala ixteko eskatu dute bertako herritarrek. Eta nazioartera salto egingo dugu, goazen Madril aldera, izan ere Pablo Iglesias atera da garaile, bertan Biztanlego bigarrenean egin duten asanblada honetan. Asanblada honetan aipatu bezalaxe, ez da polemikarik falta izan, baina azkenik Pablo Iglesias izan da garaile atera dena. Madrildik analisia Alberto Pradilla, Gara egunkariko kazetariak. Pablo Iglesiasek irabazi du Podemosen kongresuan. Hemendik aurrera galderarik importantena zer gertatuko den Inigo Errejonekin jakitea da. Kanpaina oso gogorra izan da, politika alde batera utziz eta eraso pertsonaletan zentratua. Horregatik, ez dut uste zauriak zainduko direnik epe motzean. Orain aldaketak alderdi barnean emango dira eta errejonisten artean purgari beldurra sortu da, ez? De hecho, errejonen etorkizuna kolokan dago, nahiz eta Iglesiasek esan duela ejekutiban mantendu nahi duela. Egia esan bere pisu alderdian ez dela berdina izango, ez? Orain barne hauteskunde ondoren Podemosen 30% liderra baino ez da. Iglesiasen garaipena espero den baino handiagoa izan da eta bera izanen da ildo politikoa markatzen duena. Berak aipatu duen bezala, parlamentario aktivistak nahi ditu, kalean zentratuak, eta gero PP, PSOE eta Ciudadanosen akordioen kontra joko dutenak, ez? Euskal Herriari begira, ikusi beharko da zer gertatzen den, ez? Nagoal, Euskal Autonomia Erkodigok idezkari nagusia Errejonen zerrenda babestu delako, eta Laura Pérez, Nafarrokoa, antikapitalistena. Orduan ikusi behar da, ea pablismoa egoera aprobetxatzen saiatzen bada lidergoak aldatzeko. Israel eta Palestinaren arteko gatazkan bi estatuek osatutako irtenbideari bizkarra eman dio Donald Trumpek. Urteetako politika hautsi eta Israelen eta Palestinaren esku utzi du bake negoziazioen arrakasta. Tarte batetan kokaguneak eraikitzeari usteko eskatu dio Trumpek Netanyahuri. Frantziar estatuko iparraldean Dunkerken asentatuta dagoen errefusiatuen kanpalekuan emakumezkoen zein umeen kontra sexu abusuak eta jazarpena eman direla salatu dute.
Kaletik 61 kilometrotara 2000 pertsona daude Dunkerkeko kanpalekuan, horietarik 100 lagundu gabeko adingabeak dira, eta bertan bortxaketak, abusoak eta bestelako erasoak eman direla salatu du Dunkerkeko kanpalekua babesteko elkarte judizialak. Eta kultur atalari lehioa zabalduko diogu segidan, Jone Bati Zabala lankidearen eskutik, Artekale saioaren laburpena dakar berak, besteak beste, Ibialdiko abestia, Itziarren semeak taldearen eskutik datorrena, ez baita aztekoa, aurtengo ibilaldia Mungien bertan ospatuko dela. Lauaxeta eta Lorcaren erailketen 80. urteurrenaren harira, ikuskizun berezi bat ondu dute Jon Maia bertsolariak eta Josu Kamara zuzendariak. Horren inguruan luze eta zabal arituko gara gaurko Artekale saioan, gaueko 10:00 aurrera. Guk egin nahi izan duguna izan da bi idazle hauek ikono bezala erabili, bi kulturen arteko harremana eta talka arazo horren aurrean zerbait aportatzeko. Asteburuko zinema estreinaldian eta kultur proposamenen berri ere izango dugu. Horien artean Durangon egingo den 40 minuturrok elkartasun jaialdia. Itziarren semeak taldeak eta Mungiako taket bertso elkarteak sortu dute aurtengo ibialdiko abestia. Egunero alkarregaz lelopean, Mungian ospatuko da Bizkaiko ikastolen aldeko jaia maiatzaren 28an. Lelo eta kanta honen bitartez, elkarrekin lan egiteko eta egunero ekiteko deia egin nahi izan dute. Eta, importanteena, voluntario taldea bere hor osatzen ari gara, herri guztia mugitu gara dugu, herrien aldetik implikazioa herriko alkarteak bere hortxe daukagu, eta ikusiko dugun moduan bere, abestia eta eukitea emote oskuia, hor azken txanpa horretan sartuta gauzala, eta ibilaldi egun horri begira gauzan arren, bitartean bere egon dira ekintza kultural desberdinek. Mungia da, danontzako kabia, mungiara datorri bilaldia. Egunera karregaz, egunera karregaz, jarri bihotzak egaz, pausuz pausu bultza alkari, egunera karregaz. Kiroletan ezinbesteko hitzordua du Saski Baskoniak asteburu honetan izan ere, Sito Alonsok zuzentzen duen taldeak bere 7. errege kopa bilatuko du etxean jokatuko den txapelketa batetan. Gaurtik hasita eta igandea bitartean Europako saskibaloirik onenak hitzordua du Gasteizen. Aurtengoa 6. aldia da non Arabako hiriburuak kopa txapelketa antolatzen duen. Bertan ACB ligako lehen itzuliko 8 talderik onenak lehiatuko dira. Parte hartzen duten ekipoetako teknikarien arabera, Pablo Laso gasteiztarrak zuzentzen duen Real Madrid da favorito nagusia. Zuriek azkeneko 3 edizioak irabazi dituzte eta une honetan ACB-ko zein Euroligako liderrak dira. Luka Doncic 18 urteko esloveniarrak ikusleak ahoa bete hortz lagatu nahiko ditu Gasteizen. Bartzelonak aldiz krisi larria pairatzen du, klubak jokalariak ekonomikoki zigortu ditu eta Bartzokaz entrenatzaileak publikoki onartu du taldearen momentu eskasa. Euroligan 14 porrot pilatu dituzte Kataluniarrek eta kopa joera iraultzeko aukera ona izan liteke. Doelmanen bajari azken orduan Juan Carlos Navarroren utxunea gehitu zaio.
and I can take it if it's what. Baskoniak bere 8. tituloa eskuratu nahi du, 2002an egin zuen moduan etxean irabazita gainera. Gasteiztarrek Europako ajeak ACB-en ordaindu dituzte eta irregulartasuna dute bidelagun. Schengelia eta Diop ez dira egongo eta Larkinek arazo fisikoak pairatze ditu. Hala ere, zaletuak zein jokalariak itxaropentsua saldu dira eta Baskonia izaerari eutsi beharko dio Sito Alensoren taldeak txapeldun izateko. In a few weeks I will get time to realize it's right before my eyes and I can take it if it's what I want to do. I am leaving and this is starting to feel like it's right before my eyes and I can taste it. It's my sweet beginning. Outsiderri daukionez, Kanaria Uhartetako ekipoek ezustekoa eman nahi dute. Herbalifek aurten Superkopa irabazi ostean dobletearekin amesten du. Txusbidorretak zuzentzen duen Tenerifek berriz historia egin nahiko du eta horretarako ligako 2. postura eraman duen fidagarritasunari heldu beharko dio. Unikajak eta Valentziak berariazko lehiakortasuna eta esperientzia dute bidelagun eta Andorrak debutariaren ilusioa. Eta kirola kalde batera utzita, tira, sare sozialetan ere etzigu gaur izpiderik falta, besteak beste, sare sozialetan gurutza da moduko bat zabaldu baitute, bai Facebookek eta baita Google multinazional, gaur egungo korporazio handienetarikoa dena kasi-kasi. Bilatzaile bezala ezin dugu izendatu Google gaur egun, Beñat. Ez, munduan dauzen transnazionalik handienetakoak dira, eta, bueno, estatu batuetako hauteskundetan suertatutakoa ekiditeko, Frantziar estatuko hainbat edabidekin harremanetan daude bai Google, bai Facebook, kasu honetan, Donald Trumpen inguruan, zein Hillary Clintonen inguruan suertatutako albiste faltsuekin gertatutakoa ez errepikatzeko, gogoratu maiatzean direla presidentzialak Frantziar estatuan. Hori da, entzulei azalduko diogu, hain zuzen ere, gurutza dau zeren ari da abiatu duten, hain zuzen ere, faltsutzat jotzen diren albisteak biltzen dituzten agerkariak, tira, baita erabiltzaileak ere, Facebookeko erabiltzailei filtroa jartzeko asmoera dirazidulako Facebook berak, eta izuzenen aipatzen duzu, Frantziako hauteskunde presidentzialen harira hartutako neurri berezia izan da gainera. Bai, hain zuzen ere, profil erabiltzaile edo bot izenarekin ezagututako profilak sortzen direlako, profil horiek albiste faltsuak elkarbanatze dituztelako, eta gero jakina da, sare sozialen bidez zenolako edapena duten albiste faltsu horiek. Tira, horre ikustekoa izango da. Dagoeneko iritzi batzuk, ahots batzuk badiotelako, zensura arriskua badakarrela honek. Non ote da muga behintzat, adierazpen askatasunaren, eta tira, alako filtroen arteko tarte horretan, tarte txikia. Momentuz egine prentsa bere lan egiten dabil, eta ikusi du François Fillonen eskandalarekin, ez zenolako garrantzia izan duen Les Semaines de Canard edabideak publikatutako informazioa. Hori faltsua behintzat ez da izan, antza denez. Antza ez. Bestelakorik ordea, badu sare sozialekin lotuta, eta WhatsAppari lotuta zehazki, zeren Facebook erabiltzaileak handana dira, baina WhatsAppak gaur egun gure bizimodua baldintzatzen duenik ezinuka behintzat. Bai, Euskal Autonomia Erkidegoan WhatsApp erabiltzen duten kopurua 180 gorakoa da. Hau da, denok erabiltzen dugu, denok bidaltzen ditu gure mezutxoak, denok erabiltzen ditugu emotikonoak, eta emotikono horien artean ez dago ikurrina. Eta utxune hori betetzeko beharra ikusi dute hainbatek, eta ez dira izan gutxi batzuk. Ez, 18.000 sinadura lortu ditu dagoeneko eskakizun honek, WhatsAppek Arkaitz Galarraga Astigarragako erabiltzaileari erantzun dio dagoeneko, Change.org atariaren bidez egindako eskakizunari, eta, bueno, ikertu egingo dutela. Ikertu egingo dutela, aukera balizko aukera hori ikertu egingo dutela. Vale, ikertu, lo estamos estudiando erantzun famatu horietako
bat bezalakoa izan Bai. ez da dila behintzat. Atletikena ere eskatu beharko duzue laster gaian? Bai, gaur, bueno, Atletikek Europa Ligako partida dauka, momentu honetan jokoan da, eta, bueno, emotikono hori oso erabila izango litzateke Bizkaian bederen. Tira, eta bukatze aldera, irudi benetan ikusgarriak ikusi ditugu, 2 minutuan, 80 egunetan berez egin behar den munduari bira hori, tira gaur egun 80 egun horiek 2 minutura murriztu dira, eta gainera zelako irudiak, zelako kalitatea? Bai, bere garaian Willy Fockek 80 egunetan eman zion buelta munduari, baina Google Maps erraminta erabilita hori 2 minututan egin dute. 800.000 ikustaldi izan dituen bideo batek Venezia, Roma, Rio de Janeiro, London eta bestelako hiriburuak lotze ditu, abiada bizian, plano... Bate galdetuko, baina tira, nola ikus daiteke edo nora sartuta? Bueno, YouTubeen erraz topatuko dute, munduari bira 2 minututan jarrita, hainbat hizkuntzatan berehala topatuko dute. Google Mapsi esker, ez? Bai, horren bitartez egindako ibilbideak dira, ez? Hori da, Google Maps eta Google Earth lotze dituen aplikazio baten bidez, eta bertan Erromatik hasitako ibilbidea 2 minututan munduko 5 kontinentetara eramango zaitu. Erki. Eta bukatzeko, badakizue, normalean kultura aipamenen bat edo abestiren bat ekartzen dizuegola, tira, gaur Riot propagandaren txanda da, izan ere beste bat taldeke aurra eman ostean, badator berriz ere bueltan taldea, Los Chicos del Maíz eta Habeas Corpusen arteko bilketa, edota fusioa dela ez dugu ahaztuko, eta azken albumaren izena, Agenda Okulta da, eta tira, gaur abesti honekin utziko zaituztegu, baina ondo iruditzen bazaizu. Cambiarlo todo du abesti honek izena. Badakizue, hemen izango dituzuela, eta agurrik ez dizuegu izango, gero arte baizik, badakizue, webean, Twitteran eta Facebookean aurkituko gaituzuela. Gabon pasa. Gabon.